Aurten 50. urte horrena ospatzeko lehiaketa berezi bat antolatu dugu. Dakizuen bezala, Tolosako aberatze lehiaketa Europako sari nagusi horren lehiaketa horren barruan dago, beste 6 lehiaketekin batera, eta beraz urtero behartuta gaude abesbatza bat horra bialtzea, ez? Orduan hasiera baten jaialdi bat egin nahi genuen, baina hori behar hori daukagunez, lehiaketarekin jarraitzea pentsatu genuen, baina beste modu batera. Aurten ez dira modalitateak egongo, ez da folklorea, polifonia eta horrelakoak egongo, baizik eta programa librea izango dute abesbatzek, baina abesbatz guztiek abestu beharko dute abesti bat euskeraz, beraiek aukeratzen dutena, ez dute behartua izango, eta hasiera batean 16 horiek semifinal batetik pasako dira, denek parte hartuko dute, eta igandean azaroaren 4an, horietatik 4 edo 5 bakarrik parte hartuko dute, eta hortik aterako da zein izango den irabazlea. 16 abesbatza hauek, datoz batez ere Asiatik adibidez datoz Japonia, Filipinak eta Indonesiatik, eta gero adibidez Amerikatik, badatoz bai Estatu Batutatik eta Kubatik. Gainontzeko abesbatza guztiak Europatik datoz, batzuk ekialdetik, bereien abesteko eskola desberdina dutena, baita ere Eskandinaviatik, Balkanetatik ere datoz, herrialdetik ere, Alemanitik, eta gero gerturatuz Frantzia, eta Euskal Herritik ere 2 abesbatzek parte hartuko dute. Lehiaketa hau epaitzeko, sortu dugun epaimaia 8 kidez osatuta egongo da, eta hauek ere pixka bat mundu guztitik datoz, Asiatik adibidez, Koreatik dator erreide bat, Amerikatik ere daukagu beste epaimai bat, eta gainontzeko guztiak Europatik datozenak dira, leku desberdinetakoak baita ere, oso zaila izango dute, pentsatzen eta aurtengo lana, abesbatza guztiak, 16ak, azken 25 urte hauetan, sariren bat jaso dutelako Tolosako lehiaketan, eta ikusiko dugu, baina oso talde potentea dator epaimai bezala baita ere. Aurtengo espektatiba guzti horiekin eta espektazio horrekin, sarrera guztiak adibidez, sarrera solteak salgai jarri genituen, eta 2 egunetara agortu egin ziren denak. Beraz, horrek erakusten du gure publikoa eta eskerrak publikori dagoen, ze lehiaketa egiteko ere publiko bat behar dugu, eta oso gainean egonda, eta agortu egin ziren sarrera guztiak. Beraz, espero dugu lehiaketa politia, ona, eta batez ere giro honean joango dela.